Egunon guztioi. Egunon. Veo que estamos despiertas ya para esto. Ikusten du denok esna gaudela eta asko pozten hau. Ja daukagu aurretik. Egunon guztioi, orain bai bertaratu zaretenoi, bai streaming bidez jarraitzen gaituzuenoi ere. Plazerra da Emakundek antolatutako berdintasuna, zientzia eta teknologia biltzar honen bigarren egunari hasiera ematea. Paradigma aldaketa burutze honetan, atzokoa egun bizia izan zela esan genezake. Biltzar honen beharra baieztatu dugu, eta hori gauza ona da, azkenean zerbaitegatik antolatu delako, eta ikusten ari gara zuen ekarpenak benetan garrantzitsuak direla aurrera pausoak ematen jarraitzeko. Gai asko landu genituen, pilo bat, genero perspektiba ardatz hartuta eta beti ere teknologia eta zientzia izpide. Baina praktikara ere eraman genituen hausnarketak, ze hausnartzea gauza ona da, teorizatzea, baina praktikotasunik gabe, ezin dugu benetan jakin, funtzionatu dezakeen edo ez. Berdintasunaren giharra landu zenutela eta entrenatu zenutela esan genezake. En los talleres de ayer, María Martín Barranco, escritora y divulgadora especialista en género e Eta atzo hainbat eta hainbat aditu entzun genituen, hasteko ezagutu genituen Maria Martinen ikuspegiak. Hizkuntza nola ordenatzen ditugu hitzak, zein testuinguru komunikategotan erabiltzen ditugu elementuak, ezer ez da neutro azken batean. Eta gainera, arriskuen detekzioari buruz ere hitz egin zenuten. Orain, askatasunez aukera dezakezue nola hitz egin nahi duzuen. Eba, kuesta entzun genuen Big Bang zientziakoa. Tailer bat egin zenuten eta hor emakumeek zientziaren alorrean izan duten baldintzatzea edo ezagutu genuen. Eta alborapena, egon den alborapena ere bai, ezagutu genuen. Egia da, alor publikoan hor egon behar dugula emakumeok. Eta gu orain arte historikoki egon garen bazter horretatik atera egin behar dugula, moderno izan gaitezen espazio horretan. Maria López Bellosaren tailerra ere izan genuen, Deustuko Unibertsitatetik etorri zitzaigun, erresistentzien kontestualizazioa egin zigun, bai praktikoa, bai teorikoa. Erresistentzien analisi bat alderdi instituzionalean. Eta bestalde, sare bat sortu beharra aipatu zen. Elkarrekin lan egin alizateko, adibidez, erakunde foralekin, emakumerekin, Iker Bask, Unibaskekin. Hau da, badaude aukerak, baina egia da, sare horiek denak sortu behar direla. Barbara Gigley eta Alejandra Reiza entzun genituen, Rovira y Virgili unibertsitatekoak, eta unibertsitateen alorrari buruz hitz egin ziguten. Hor, kontatu ziguten badagoela indarkeri toxiko bat, airean, nolabait, ikusezina dena eta naturalizatu egiten duguna batzuetan ez gara gai, hau dena interpretatzeko esan zigutenez. Eta indarkeriak nolabait interpretatu ere egin zituzten. Genero patriarkalak indarkeri horiek markatzen ditu modu intersekzional batean, esan ziguten. Eta zer gelditzen zaigu? Tira, zuei eskerrak ematea zuen parte hartzagatik, izugarri aktiboa izan zen parte hartzea, atzo, eta poza adierazi digute, trebatzaile guztiek. Horixe baita kontua, taldeak sortzea, praktikak egitea, eta gainera, zuen esperientzia propioak ere partekatu dituzue. Dakigun bezala, alor pertsonala, alor politikoari ere badagokio. Gaurko egunari ongi etorria emateko, Emakunde, emakumearen Euskal Erakundeko zuzendaria, baino zuek guztiokin Miren Elgarresta. Eskerrik asko, Maitane, eta eskerrik asko guztioi. Atzoko egun aberasgarriaren ondoren, gaur nazioarteko kongresu honen bigarren egunari ekingo diogu. Eskerrik asko benetan, atzoko islari eta parte hartzaile guztiei eta gaur arituko zareten guztioi ere. Berdintasunak eremu guztietan egin behar du aurrera. Eta garrantzitsua da, sektore, eremu, arlo, ezberdinetako eragileak beraiek izatea. Alorra beste inor baino hobeto ezagutzen dutenek, berdintasunari bultzada ematea. Eta bereziki komunitate zientifiko eta teknologikoaren barruan dauden entitate ezberdinen arteko sinergiak sortzea. Nik uste dut, kongresu honek, sinergia batzuk
indartu egin dituela eta elkarlana baita ere. Beraz, geneukan helburuetako bat lortzen ari garela esatera ausartuko naiz. Izan ere, erronkak asko dira, aipatu izan diren bezala. Ezin dugu ahaztu generoaren ikuspuntutik zientzia eta teknologiaren munduan arrakala nabaria dela. Ikasketak aukeratzeko orduan oraindik ere kasu askotan neskek eta ez dute guztiz ere euren ere mutzat sentitzen zientzia eta teknologiaren mundua. Zientziaren irakaskuntza ikasketak ez daude sujetu neutro batentzat bideratuta. Jakintza zientifiko esaten zaiona, oinarri androzentrikoaren gainean eraiki dela. Historikoki zientziak ez ditu aintzat hartu emakumeen jakintza eta esperientzia, ez da haien beharrak ere. Emakume zientifikoek zailtasun gehiago dituzte ikusiak izateko eta promozionatzeko, eta hor badago beste abar gehiago ere. Egoera honen aurrean, kongresu honekin irtenbideak aurkitu nahi ditugu, estrategia eraginkorrak era berean. La brecha de género en el mundo de la ciencia y la tecnología. Zientzia arrakala izugarria da, teknologian eta zientzian. Genero arrakala izugarria da. Eta horri aurre egin behar zaio. Eta aldi berean ezinbestekoa da alderdi positiboetan arreta jartzea. Eta ez alderdi negatiboetan horren beste. Jarrera positiboarekin pentsatu behar dugu. Kontuan hartu behar ditugu zer nolako aukerak eskaintzen dizkiguten zientziak eta teknologiak aldaketarako lanabes gisa. Eta uste dut atzoko azalpenetan asko hitz egin zela ikuspegi horretatik. Guk nahiko genuke hurrengo datozen belaunaldiak berdintasunaren belaunaldiak izatea. Horregatik bultzatu dugu berdinaldia, herri ituna. Horregatik da beharrezkoa hain zuzen ere eraldakuntzarako tresnak eskaintzea. Bereziki, zientzia eta teknologia nagusi den mundu honetan. Hori benetan elementu garrantzitsua da gazteriarentzat eta oso elementu nabaria da gure bizitzetan. Gaur berriz ere entzungo ditugu beste hitzaldi batzuk, arreta handiz entzungo ditugu, adituak ditugu hemen, eskerrak eman nahi dizkiet. Ni nagoen leku honetatik, izan ere, oso eskuzabal izan zarete zuen ezagutza hemen partekatzegatik. Eta eskerrik asko guztioi, gaurko, espero dut nik gaurko eguna ere, aberasgarria izatea guztiontzat. Mila esker. Mila esker, Elgarrezta Anderea. Eman diezaiogun hasiera gaurko lehenengo ponentziari. Berdintasun agenda dakizuen moduan, genero desberdintasunei eta diskriminazioei aurre egiteko, diseinatutako ekintza, politika eta konpromiso espezifiko multzo bati deritzo, bai gizartean, bai hezkuntzan, bai politikan, bai ekonomian, islatu beharko litzatekena, baita edozein bizitzako esparrutan bezala. Eta hau esanik egia da giza eskubideen inguruan ari garela behin eta berriz ere, gogorarazten dugu, aurrera pausoak eman direla, bai horrela da, eta ematen ari gara, eta Elgarrezta Andereak zioen bezala positibotik eutsi behar diogu. Baina egia da ez begineko konbentzioaren ostean ez ditugula aldaketa horiek, nahi bezain azkarakaso, nahi bezain beste lortu. Beraz, hemen gaudenok badakigu ezin garela erlaxatu, horrexegatik gaude gaur hemen. Oraindik genero arrakala errealitate bat da. Emakumeok estereotipoak ere oso txertatuta ditugu eta gure lanbideak aukeratzeko garainak hor daude presente. Beraz, ze puntura arte libreak gara aukeratzeko garaian. Jain txertatuta badugu ja gure senan. Teknologia eta zientzia enpresa eta erakunde askok inklusiboak ez diren edo emakumeak behar bezala onartzen ez dituzte antolakuntza kulturak dituzte. Ingurune inklusiborik gabe eta errespeturik gabeko ingurunerik gabe, talentua erakartzea eta txikitzea ez da posible. Emakume lidergo gehiago behar dugu, hori garbi dago, bai teknologian, bai zientzian, bai alor guztietan. Baina hau ez da posible izango, segurtasun ekonomikoa ez badago, lan baldintza duinak ez baditugu, segurtasun fisikoa, jazarpen gabeko barkatu, nola egingo duzu? Jazarkepen gabeko guneak babestu behar ditugu, eta osasun mentala aztu gabe.
indarkeria simbolikoa, nun nahi dago indarkeria guztiak zeharkatzen gaituzte. Eta beharrezkoa da baita gure denbora babestea. Inork ez dugu hitz egiten gure denbora babesteaz, behar dugu, gurea baita, ez bakarrik besteentzako sortua. Horrek suposatzen du familia, lan kontziliazioa benetakoa izan behar dela, eta ez papererrea. Eta gurera ekarriz, teknologia digitaletarako sarbidea, bai, orduan eta gehiago dugu, baina sarbidea bakarrik ez dugu nahi, sortu egin nahi dugu, eta horregatik aintzatespena jaso ere. Honen inguruan eta gehiago hitz egingo digu datorren gonbidatuak. The following framework paper is entitled Science and Technology in the Equality Agenda. We have with us Hélène Molinier, Senior Advisor on Digital Cooperation for Gender Equality and Thematic Manager of the Action Technology at UN Women. Beraz, hementxe dugu, genero berdintasunerako lankidetza digitalari buruzko aholkulari nagusia eta berrikuntza eta teknologiari buruzko ekintza koalizioaren gaiaren arduraduna NBE emakumeak erakundean. Hélène Molinier andrea. Aurrera. Introduction and good morning to... Eskerrik asko aurkezpen atsegin honengatik eta egun on denoi. Hasi egingo naiz, teknologia probatuko dut hasteko eta ikusiko dut funtzionatzen duen. Espero dut energiaz topera gongo zaretela eta hasteko aipatuko ditut nire lankideek egin dituzten hainbat eta hainbat lan. Eta hemen iruditan jarri nahi dut, dakizuen bezala, begira, hau, ikustu ezagun irudi hau. Ezagutzen alduzu ekuazio hau, altxa eskua ezagutzen baldin baduzue, bai? Beraz denok, segura asko, badakizuen orden, Albert Einstein jauna, hementxe duzuena, zein maiztasunekin erabiltzen duzue? Ba ez duzu askotan erabiltzen, ezta? Baina ezagutzen dugu persona hau. Denaen, askotan erabiltzen ditugu Bluetootha, GPS-a eta Wi-Fi-a. Zuetako zenbatek erabiltzen dituzue teknologia hauek? Honen asmatzailea, ezagutzen alduzue, frekuentzien inguruan, maiztasunen inguruan hor izan zen asmatzaile, altxaskoak, hauxe da asmatzaile. Beraz, zuek egunero erabiltzen duzue teknologia hau, baina inork ez du Hedy Lamarren berri. Hau da, asmatzailea. Beraz, hor baditugu hainbat eta hainbat muga gure buruetan, komunikabideetan ezagutzen badugu muga asko. Bestalde, espazio esploratziari dagokionez, Martera, ilargira, iristea, zein aurpegi etortzen zaizkizu burura? Segura asko, hau, bat ez da? Persona aberatsak, baina gutako askok ez ditugu hauek buruan, honetaz hitz egiten dugunean, duela aste batzuk, Indiako aparatu batek hartu zauen lurra. Eta hau da, lantaldearen parte bat. Hori lortu zuen lantaldearen parte bat hauxe dugu. Beraz, berrikuntzari buruzari garenean, beti pentsatzen dugu gizonengan. Eta gauza asko gure gu jabetu gabe pentsatzen ditugu, konturatu gabe, eta hor arazo bat dugu, arazo bat gizartean, gizarte guztietan. Ez dago berdintasunik. Ez dira gizarte berdintzaleak eta hau ikusten dugu komunikabidetan. Eta jende gehienak ez ditu horrelako irudiak burutan. Eta gainera egia da, estereotipo sozialetatik aldendu behar dugu. Eta atzo ere horixe esaten genuen. Neska askok ez dituzte horrelako ikasketak aukeratzen. Pentsatzen dute beti informatika, fisika, ikasteko bizitzalde batera utzi behar dutela. Eta hemen ikusten baldin baditugu persona hauek benetan oso argazki ederrak dira. Hau, ikusten duguna hemen Hollywoodeko aktore da, baina persona horrek asmakizunak egiteare maite zuen, beraz, pentsa ezazue. Eta hau izan da, sarreratxo bat, eta orain, nazio bati buruz hitz egingo dizuet. Ni naiz Hélène Molinier, nazio batuen erakundean egiten dut lan, eta hemen ditugu garapen jasangarrirako helburuak. 2030erako beteak izan beharko ditugunak, eta oso berandu goaz.
eta izugarrizko erronka ditugu, zailtasuna ditugu, helburuetako batzuk betetzerako orduan. Beraz, hor, badago arrakala teknologian eta zientzian, eta badago esperantza itxaropena, hau da, ikusten dugu nola erabili dezakegun digitalizazioa, teknologia eta berrikuntza, horrek lagundu egin dezake gure helburuak betetzen, baina ikusten duguna da teknologiak arrisku berriak ekarri dizkigula aldi berean. Eta horregatik galdu ere egiten dugula. Lortu ditugun aurrera pausu batzuetan atzera pausuak ere ekarri dizkigula teknologia honek. Eta lanean ari garenean berdintasunaren alde, berdintasun eza ere bultzaten dugula teknologia hor jokoan sartzen denean. Bigarren irudia jarri dizuet hemen. Teknologiak irakusten du pertsonak daudela horratzean, hau da, pertsona batzuk egiten dute teknologia horiek. Eta hor pertsonak daudenak, teknologia hori erabiltzen duten personen eren bat baino ez da emakumezkoak. Eta, beraz, gaur egun munduan gutxiengo batek erabakitzen ditu kontu hau guztiak, eta hor ez dago generoaren ikuspegirik erabaki horiek hartzen dituzten pertsonengan nagusiki. Beraiek erabakitzen dute nola garatzen ditugun autoak, nola garatzen ditugun eta diseinatzen ditugun hiriak, eta hor ez dago generoaren ikuspegirik. Eta honek izugarrizko eragina du pertsonengan generoa, inklusibitatea, aniztasuna, ez dira kontuan hartzen teknologia garatzeko orduan. Eta beraz hor, pertsona batzuek ez dute kontuan hartzen teknologia erabili daitekela generoa eta berdintasuna bultzatzeko. Gaur egungo munduan, emakumeek 72 aukera gehiago dute, arrisku gehiago dute istripu bat izateko, eta 17 aukera gehiago dituzte heriotza, hau da, hiltzeko istripu batean. Eta gaur egun ere, baditugu datuak, baditugu frogak, evidentziak, baina ikusten duguna da, herrialde gehienetan, ikusten dugunean zer gertatzen den istripuekin, kontuan hartzen dute zer gertatzen den, zer nolako ondorioa gertatzen diren gizonezkoen gorputzak kontuan hartuta bakarrik. Eta hor, aukera izugarri galdu ditugu. Generoari buruz ari garenean, hor, behar bada ikusten duguna da, hartzen diren erabakiek benetan kalteten dituztela persona jakin batzuk. If you don't do it right from the start, Eta ikusten duguna da, denbora asko behar izaten dela egindako akatsak zuzentzeko. 1959an egin zen lehen testa, 10 urte baino gehiago behar izan ziren emakumezko bersio bat hor kontuan sartzeko. Eta noski gero konturatu ziren aurrak ere kontuan hartu beharko zirela. Eta gainera kontuan hartu behar izan zuten emakumeetako batzuk haurdun egongo zirela. Eta hori gerora hartu zuten kontuan, askoz ere beranduago. Eta hor ikusten duguna da, emakumeen gorputza aztertzen baldin badugu, ikusten dugu oso sarritan, hau da, teknologia genero beharrei erantzuten dien teknologia egiten saiatzen ari garenean, ikusten duguna da, hor desberdintasun batzuk badaudela. Eta gorputz mota desberdinak kontuan hartu behar direla ikerketak egiterako orduan. Eta ezaugarri desberdina daudela. Hori garrantzitsua da. Bestela ez da teknologia behar bezalakoa garatuko. Eta honek izugarrizko eragina du. Izugarrizko eragina. Baditugu datuak, adibidez orain, alor digitalera hurbiltzen ari gara. Eta hor ikusten duguna da, ez dugula ikusten horrelako teknologia, modu jakin horretan garatutako teknologiak zer nolako kaltea ekar dezakeen. Ikusten dugu hor hainbat eta hainbat adibidea daudela, diskriminazioa sortzen da, adimen artifizialaren baldintzatze horrek ekartzen dituen ondorioak ikusten ditugu. Eta ikusten dugu teknologia erabiltzen dela eraso egiteko,
emakume bati. Adibidez, hainbat eta hainbat kasutan teknologia darabiltzen dena. Bestela ikusten ditugu osasungintzako aplikazioak ez dituena kontuan hartzen emakumearen ugaltze eskubideak. Eta ikusten ditugu laguntzaile digitalak ere badaudela, eta laguntzaile horiek emakumeak bezala ikusten ditugu, emakume gisa ikusten ditugu, eta esaten dizute non erosi ditzakezun preservatiboak, baina ez dizute esaten kontrasepziorako baliabideak non aurkitu ditzakezun. Adibidez, eta hor, teknologia espezifiko bat garatu da gainera, emakumeen ugaltze osasunerako. 2017an jarri zuten martxan. Eta beraz, duela oso gutxi ikusi duela oso denbora gutxitik ona ikusi ditugu emakumeak alor horietan. Eta oso denbora oso denbora gutxian ezagutu ditugu emakumentzako interesgarri diren elementuak kontuan hartzen dituzten teknologia berritzaile horiek. Adibidez, zaintzaren industrian ere hori dena oso garrantzitsua da. Eta honek gure bizitza, gure lana eraldatuko du, gure hezkuntza sistema ere bai, eta nola lortu gure eskubideak gauzatzea. Hor, izugarrizko arriskua dugu gure gain berrikuntza eredu itxu horrekin jarraitzen baldin badugu. Generoa kontuan hartzen ez duen eredu horrekin jarraitzen baldin badugu. Zer proposatzen du Nazio Batuen Erakundeak alor honi dagokionez? Sarreran aipatu dudan bezala, duela 25 urtetik gora egin genuen 4. emakumeen biltzarra Beijingen, eta hortuk sortu zen oso adierazpen garrantzitsua. Beijingo plataforma ekintzarako, 12 ekintza genero berdintasuna lortzeko. Hortxe proposatu zituzten. 2021an, 25. urteurrena. 2020an, 25. urteurrena bete genuen, eta badakigu oraindik ere oso urrutik gaudela, helburu haiek betetzetik. Eta ez dugu azkartu bakarrik egin behar, aurrerapen hau azkartu eta bultzatu bakarrik egin behar, baizik eta bultzatu eta borrokatu behar ditugu emakumeen eskubideak Europan eta mundu osoan. Beste hainbat herrialdetan ere bai. Izan ere, izugarrizko gatazkak eta tentsioak daude demokrazia batzuetan. Eta aurrera bide hori bultzatzeko 6 koalizio, ekintza koalizio, bultzatu zituzten, bata zientzia eta teknologiaren ingurukoa. Zertarako, hain zuzen ere konpromiso espezifikoak bultzatzeko plataforma hori ezartzekarako orduan. Eta hori, hainbat urratseko eredu batekin bultzatu da, aldaketa hori gauzatu alizateko. Beijingen, zientzia eta teknologia ez ziren erdigunean egon ziren gai bat. Gauzak asko aldatu dira, eta gaur egun baditugu oinarrizko egitura batzuk. Zer nolako eremuak bultzatu behar ditugu? Eremu horietako bat da, teknologiarako sarbidea. Teknologietara iritsi alizatea. Beste bat da, ekosistema inklusiboak. Eta beste alor bat da, segurtasuna. Oso ongi zaindu beharrekoa. Eta pixkanaka, zehaztasunak emango dizkizuet. Baina, lehen nik eta behin, aipatu nahi dut, batzuek aipatu ohi dutena. Batzorde bat, aipatu nahi dizuet. Urtero, New Yorken antolatzen den batzorde bat da. Hain zuzen ere, Nazio Batuen erakundeko emakumearen baldintza juridiko eta sozialen batzordea da. New Yorken biltzen dena urtean behin. Eta 77. edizioan lehen aldiz hartu zuten aintzat gai hori, erakunde edo batzorde horretan. Hor, aditu asko eta asko biltzen dira ekitaldi horretan. Eta hortik dokumentazio interesgarria sortzen da. Osartzen dira hainbat eta hainbat gomendio, horrematen da analisi kritiko bat, gai desberdinak kontuan hartzen dituena. Analisi horri esker, identifikatu ahal izan ditugu okerreko zenbait pertzeptzio. Batzuk oso ezagunak dira. Atzo aipatu genituen dagoeneko, goazen urrengo gardenkera. Zuekin guztiekin partekatu nahiko nituzke okerreko pertzeptzio horietako batzuk. Zein da arazoa? Inpaktu bat duela gure politiketan eta gure lanean. Adibidez, pentsatu ohi dugu tresna digitalak erabiltzak eta zerbitzu digitalak erabiltzak ezin duela edo ez duela automatikoki gora egingo internet ezarrita modu orokorrean pentsatzen dugu, onurak lortzen direla, konektagarritasuna lortzen denean,
modu orokor batean, baina hori ez da berdintasunez gertatzen. Adibidez, garapen maila apalagoa duten herrialdeetan, baliteke estaldura herritarren 75%ra iristea, baina zer gertatzen da? Arrakala oso handia dela, 75%ko estaldura lortu arren, lortzen delako soilik 25% sartzea eta 52%, 25% horietatik gizonak dira. Beraz, estaldurak ez du ezer bermatzen. Ez duelako bermatzen benetan erabiliko denik eta berdintasunez erabiliko denik. Hainbat alderdi hartu behar ditugu kontuan, irisgarritasuna, gaitasun digitala, pribatutasuna, segurtasuna, lenguaia aproposa erabiltzea, gailuaren jabea, norden kontuan hartzea, eta kontuan hartu behar dugu ere alaber zer gaitasun dituen jendeak gailu digitalak erabili ahal izateko. Etxean argindarra izatea. Hainbat faktorek eragiten dute desberdintasunez izatea sarbide hori. Kontuan hartu behar dugu emakumeek ere zailtasunak izan ditzaketela askotan sarbide bat izateko, gailuetarako sarbide bat izateko. Desberdintasun handiak ikusten dira eskualdez eskualde, herrialdez herrialde, eta adinean aurrera egin duten emakumeek, ez gaitasun eman duten emakumeek, zailtasun handiagoak izan ohi dituzte teknologia berrietara sartzeko. Arrakala digitala ezaguna izango zaizue, eta datuei erreparatuz gero ikusten dugu ez dela arrakala bakar bat baizik eta asko direla. Eta hori guztiak kontuan hartu behar ditugu politikak programatzeko eta zehazteko orduan. Atzo aipatu genuen ere, beste pertzepzio bat, eta hau estereotipoekin lotuta dago. Zer da ohikoena? Emakumeei ez zaiela teknologia interesatzen. Edo emakumeak ez direla hain trebeak, teknologiarekin, ez direla hain jaioak. Hori beste pertzepzio bat da, teknologiarekin lotuta daukaguna. Eta badaude gaur egun programa asko hain zuzen ere emakumeei erreparatzen dietenak. Baina, programa horietan ere, berez behar duguna da estereotipoei aurre egin. Bada garaia, estereotipoei jarraipena ematen dioten programa horiei amaiera emateko. Hau da, ahaldundu egin behar ditugu emakume horiek eta baita ere erakundeak, aldaketa gauzatu dezaten. Sarritan, esaten da digitalizazioa eragile demokratizatzailea dela, guzti aukera berdinak ekartzen dizkigula, pentsatzen dugu teknologia gauza neutrala dela, gauza zoragarria, baina dirudienez guztientzako aproposa den planteamendua egitaren ideia hori dagoenez, gertatzen dena da tresna asko gizonek diseinatu dituztela eta eragina duela horrek iristeko talde guztietara. Emakumeak baztertuta gera daitezke edo berez ertzetan dauden talde horiek ere baztertuta geratu daitezke. Hau da, guztientzako aproposak izan daitezkeen planteamenduak eginez jende asko baztertu egiten dugu. Ez da neutroa. Azkenik aipatu nahiko nuke ere lankidetza digitala. Askotan, lankidetza digitalaren arreta jartzen da azpiegituretan, ekonomia digitalean, alderdi teknikoetan. Baina ez da sakontzen behar adina eta ez da aztertzen zer desoreka sorditzakeen gizartean adibidez. Askotan ez delako kontuan hartzen beste genero ikuspegia. Gaur teknologiaz eta generoaz hitz egiten ari gara. Eta bihar joaten bazarete teknologiari buruzko hitzaldi batera, ari buruz edo metabertsoari buruz hitz egiten badute, ez dituzte gai hauek jorratuko genero ikuspegi batekin. Eta egiten bada oso azalekoa izango da, ziur aski. Horregatik ahalegin gehigarri bat egin behar dugu teknologiaz hitz egiten denean, benetan genero ikuspegi hori txertatuta egon dadin. Eta bermatzeko kontuan hartzen dugula hau guztia, ez dugula baztertzen. Pertzepzio hauek guztiak, esan bezala, okerrekoak dira eta guztiet inpaktu bat izan dute politiketan, lehentasunetan. Eta guk
ONU emakumeak erakundetik lan egiten dugu lehentasun batzuk gogoan izan da. Guztia daude elkarren artean lotuta. Lehenik eta behin, sarbidea izatea. Kontuan izan behar dugu milioika pertsona ezin direla konektatu internetera, horientzako sarbidea bermatu behar da. Eta konektatzen direnen kasuan, asko konektatzen dira, estaldura dagoen lekuetan, noski, baina ikusten dugu adibidez, herrialde askotan, konektatzen diren emakumeak oso gutxi direla. Eta internetera konektatza lortzen dugunean, segurtasuna eta esperientzia onak bermatu behar ditugu. Erabiltzailearen esperientzia ona izan dadin. Sustatu egin behar da trebakuntza digitala emakumeentzat. Atzo, adibidez, hitz egin nuen Horizon programa hori ezta? Eta behar dugu inbertsio handiagoa, publikoa eta pribatua. Nero ikuspegia txertatuta egon dadin, ere sarbide digitaleko programetan, eta arreta jarri behar dugu ere alfabetatze digitala aurrera eman ahal izateko. Gaitasunan garatu behar dira, eta prestakuntza behar da, irakasleengan inbertitu behar da. Ikastetxeetako irakasle gaitasunak izan behar dituzte, genero ikuspegia bermatuta egon behar da, ikaskuntza hibridoa bermatu behar da, eta edukia garrantzitsua eta esanguratsua izan behar da neskentzat ere. Eta estereotipoak ere gainditu beharko genituzke arlo horretan. Arrakalak iraunarazten dituztelako aztertu beharko genuke nola lantzen diren STEM ikasketak adibidez. Bigarren arloa edo eremua, ekosistemak, zer aztertzen dugu hemen? Teknologiak eta zerbitzu digitalak aztertzen ditugunean, askotan, ez da edatzen modu egoki batean. Eta bermatu beharko genukeena da, edatzea eremu guztiak estaliz. Lan merkatua, gaitasuna, kontuan hartu behar dugu ere, inklusio finantzarioa, eta kontuan hartu behar dugu da, azken batean, eremu guztiei eragiten diela eta horretarako lankidetza bat egon behar dela, alderdi interesdunen artean. Ez ezagun, bazter batean utzi inolako eremurik. Zerkakotasunez jorratu behar da. Ezarpena ezin da modu orokortu batean egin. Beharrezkoa dira ere neurtzeko datuak edukitzea generoaren arabera segregatuta. Afrikako startupak ikusita, adibidez, soilik funtsen 3% bideratzen dira emakumeen startupetara. Gure nahia baldin bada, estatistika horiek aldatzea, ikuspegiak ekosistemak hartu behar dituzte kontuan. Ezin dugu eragile bakarrarekin lan egin guztiak inplikatzea lortu beharko genuke. Eta kontuan izan dezagun ere, lanan etorkizuna zari garela, ez? Luze hitz egin izan dugu honi buruz, adibidez AA generatiboari dagokionez aurrea hartu behar diegu behar diren gautasunei gai izan behar gara. Lan merkatuan behar diren gaitasunak bideratuko ditugula kontratazioa eta batez ere emakumeen kontratazioa sustatzeko eta baita ere eremu teknologikoan kontratatzeaz gain bertan geratu eta garatu ahal izatea. Eta oso lotutago ere diseinuarekin berarekin. Diseinua ari garenean ari gara ere hasieratik txertatzeaz genero ikuspegia diseinutik hasi eta ezarpeneraino. Noski hemen parekotasuna sustatu behar da lantaldeetan, sustatu beharko genuke emakumeak ez direla soilik teknologia erabiltzailea, baizik eta sortzaileak ere. Eta jakingo duzu ez zenbat emakume saritzen dira, Nobel sariekin, 4% besterik ez dira. Sari hau jasotzen dutenak sortzaile gisa. Beraz, aldaketak egin behar ditugu, eta horretarako oreka handiagoa behar dugu lantaldeetan, eta behar dugu hainbat zereginetan aritzea talde horiek. Emakume gehiago behar ditugu sektore teknologikoan, baina ikuspegia diziplinartekoa izan beharko litzateke.
Gure aurrean ditugun erronketako askok hainbat ikuspegi txertatzea eskatzen digutelako. Batzuetan bereizita ulertzen ditugu erronkak, baina uztartu behar ditugu teknologia, gizarte zientzia. Ikuspegia zeharkakoa izan behar da erronkei heldu ahal izateko. Diseinuari dagokionez, beharrezkoa ere da gardentasuna eta kontu ematea bultzatzea, giza eskubideak kontuan hartzea. Luzaroan etikari erreparatu izan diogu, baina etika iristen deneraino. Orain giza eskubideei erreparatu behar diegu. Gobernuek esku hartu behar dute, enpresek ere, eta kasu honetan enpresa teknologikoek giza eskubideak kontuan hartu behar dira, bere lana garatu ahal izateko. Azkenik segurtasunaren arloa dugu. Funtsezkoa da, arlo hau edo hildo hau. Genero indarkeria desagerrarazi eta prebenitu egin behar da kasu batzuetan, teknologiak horretarako bide eman dezakeelako, jazarpena, gorrotoaren diskurtsoa, teknologiaren bidez edatu egiten direlako, eta askotan neskak eta emakumeak dira horren eraginik okerrenak jasotzen dituztenak. Askotan emakume kazetari asko, politikari asko, eskubideen emakume askok nola isilarazten dituzten ikusten dugu. Zer egin dezakegu horri aurre egiteko? Hezkuntza. Hezkuntza oso garrantzitsua da desinformazioaren aurrean prebenitzeko, gorrotaren diskurtsoaren aurrean prebenitzeko. Ez egin behar ditugu gizonak eta emakumeak aldaketaren eragile izan daitezen. Gainera, politika estrategikoak behar ditugu, berrikusi egin behar dugu arau eremua, epaileak trebatu behar ditugu, estatuko indarrak trebatu behar ditugu, guztiek uler ditzaten genero ikuspegiaren alderdi horiek sektore pribatuarekin eta publikoarekin lan egin behar dugu, ez soilik publikoarekin. Gure lehentasunak azken batean eragile guztiengana iritsi behar dira, guztiek giza eskubideak bultzatu ditzaten. Esparru hau CSW77 gailurrean onetsi zen eta ekarpen esanguratsua egiten du. Lehen ez zirelako kontuan hartzen adibidez teknologiaren alorrean gertatzen diren desberdintasun hauek. Gaur egun inoiz baino gehiago konpromiso politiko bat behar dugu. Praktikara eraman behar dira konpromiso hauek estatukide urte batzuk izango dituzte, 5 urte barru kontu eman beharko dute, eta helburua da eragin bat izatea munduko itun digitalean. Ez dakit entzun duzuen ezer itun honi buruz, baina bada oso aukera ona etorkizunera begira eraldaketa bat lortzeko. Dola 2 urte sustatu zuen Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiak eta helburua da printzipio partekatu batzuk bultzatzea. Etorkizun digitala, segurua eta librea izan dadin. Lehen aipatu ditut okerreko pertzepzio horiek, eta hemen ikus dezakezuen bezala, genero hitza ez da aipatu ere egiten hemen. Eta generoa bada zeharkako helburua, baina zeharkakoa denez askotan desagertu egiten da. Edo heltzen zaio modu marginal batean. Horregatik gu lanean ari gara estatukideekin ekintzarako dei bat egiteko eta generoa txertatzeko itun digital honen erdigunean. 10 estatukidek dagoeneko eskatu zuten azken batzar nagusian eta herrialde gehiago gonbidatzen ari gara dei horrekin bat egin dezaken. Gure iritzi itun honek defendatu behar du. Batetik konektagarritasun unibertsala, baina bestetik desberdintasunei aurre egin ahal izatea arlo digitalean. Gero eta jende gehiago konektatzen da, baina genero arrakala digitalak ere gora egiten jarraitzen du, beraz, garrantzitsua da horri heltzea. Horrez gain, jarrera argi bat eskatzen dugu arauei dagokienez. Ezin dugu berrikuntza jorratu, ezin dugu teknologia jorratu, zerbait apartekoa izango balitz bezala. Askok esaten dute araututa edo teknologia berriak araututa ezin dela berrikuntzarik egin, baina hori ez da horrela. Gai izan behar gara, arau batzuk bermatzeko eta
berrikuntza sustatzeko eta indartzeko. Arauak behar ditugu. Berrikuntza egin ahal izateko, baina berrikuntzaren bidez giza eskubidea bultzatzeko eta emakumei arrisku gehiago esortzeko. Eta paradigma aldaketa hitz egin nahiko nuke orain. Paradigma aldaketa bat lortzeko beharrezkoa da gure ekosistema taxutzea nolabait. Eta Nazio Batuen idazkari nagusiak azken gailurrean esan zuen munduko Silicon Valley horiek ezin derela bihurtu emakumeen eskubideen heriotzaren bailara. Uste dut esaldi horrekin dena laburbiltzen dela, eta niri gustatu zitzaidan gauza bat gailur horretan. Eta bada bertan daudela gobernuak, eskualdetako agintariak, ikerketa zentroetako ordezkariak, gizarte zibila, sektore pribatua, eragile guztiak, alderdi interesdun guztiak biltzen dira bertan. Eta ez badugu konpromiso argi bat lortzen, gobernuak ez badira implikatzen, ez dugu lortuko gainerako eragileak ere bat egitea. Eta horrela ez dugu lortuko gure emaitza, ez dugu lortuko aldaketa hori mamitzea. Eta gehiegi itxaroten badugu beti atzetik ibiliko gara, beti berandu, eta badakigu enpresa batzuk ari direla inbertitzen aurrentzat, emakumeentzat, neskentzat, kritikoak diren alderdietan. Eta horretarako horiek guztiek implikazioa izan beharko lukete. Eta amaitzeko, gustatuko litzaidake berriro aipatzea AA generatiboa, adibidez Instagramen kasuan, urteak behar izan genituen milioi bat erabiltzaile lortzeko. ChatGPTren kasuan 2 hilabete eskas behar izan ziren 1 milioi erabiltzaile lortzeko. Beraz, teknologia azkar ari da zen erritmo esponentzial batean, eta ez dakigu zer nolako eragin izango duen aurrera bide horrek, baina bai ikusi duguna eta bai ikasi duguna dela kontuz ibiltzen ez bagara, garapen horietan eta teknologiarako sarbideetan, teknologiaren arauetan, orduan arriskoa dugula. Arriskoa dugula teknologia horien kontrola galtzeko eta aukerak galduko genituzke desberdintasunak murrizteko helburu horretan. Ezakite ezagutzen duzuen Bloombergek duela gutxi argitaratu zuen azterlana, zeinetan saiatu baitziren aztertzen zer erronka dauden AA generatiboarekin lotuta. Eta esaten zutenaren arabera, muturreko egoera batzu daude. Bloombergen aztertu dituzte milaka irudi pertsonenak eta softwareari, sistemari eskatu diote identifikatzeko aurpegi horiek, ogibide batzuekin, lanbide batzuekin, eta eskatu zioten sailkatzeko soldata handia zituztenak eta soldata gutxi zituztenak. Emakumerik ez dago goiko zati horretan, ongi ordaindutako horietan. Eta aldiz emakume asko daude, AA horren arabera, gutxi edo lansari eskasak dituzten lanpostu horietan. Eta Estatu Batuetan, adibidez, epaileen 24% emakumeak dira. Europan 50% baino gehiago, baina ari galdetuta ikusten duzu, hau dira emaitzak, gizon bat da legelari edo epaile lanpostua duena. Gauza bera gertatzen da ere, arrazarekin, ez da, arraza azertzen badugu, eredu hauetan, oso interesgarria da, AAk zer egiten duen, ez da? Eta honek nire iritziz oso ongi irudikatzen du zera arrisku izan ditzakeen AAk. 2025erako marketing edukiaren 30% baino gehiago AA bidez sortuko da esaten da. 2025ean interneten edukiaren 80% baino gehiago, eduki berriaren 80% baino gehiago, AAk sortuko duela. Beraz, sortzen ari garen ezagutza, oraingoa baino okerragoa izango da. Ez dugu aurrera egingo, eta itzikitik atzera pausoak emango ditugu gure borroka honetan. Eta honekin amaitu nahiko nuke, nire aurkezpena eskerrik asko guztiei zuen arretagatik, eta dei egiten dizuet Generation Equality ekimenari bat egin diezaio zuen, eta
badaude Espainiako hainbat erakunde, bat egin dutenak ekimen honekin, eta gu beti egongo gara gogotsu elkarlanean jarraitzeko, eta beti etorkizun feministago baten alde lan egiteko. Eskerrik asko. Thank you very much for your powerful lecture. Eskerrik asko, zure hitzaldi hain potenteagatik hasiko gara, minutu batzuk ditugunez, galdera batzuekin, bai, badago galderarik aretoan, inork zerbait esan nahi du, bai ez dirudi. Galdera bat egin nahi du norbait dugu, mikrofonoa helaraziko diogu. That was fascinating. I've got so much that I want to talk to you about, but I Entzuten zaite ezta? Zoragarri izan da eta gauza interesgarria asko aipatu dituzunik, bakarrari heldu nahiko nioke. Aipatu duzu pribatutasunaren, segurtasunaren arteko harremanaz. Eta esan duzunaren arabera, pertsona batek abusuzko harreman bat izan badu bere izan denean, edo banantzen denean, hor une kritikoa sortzen da emakumeen bizitzarako mendekotasun eta menperakuntza harremanak izan dituztenean. Zer gertatzen da, askotan bere kontuak, bankukoak, Spotifykoa ere, bikotekideak kudeatzen duela eta harrapatuta daudela, banandu ostean ere. Nola heldu horri zer egin dezakegu emakumeek benetan banantzeko aukera izan dezaten eta benetako banaketa bat gerta dadin. Arazo hori oso arazo handia da eta irtenbidea ez da erraza. Zergatik? Horretarako enpresek, adibidez, zerbitzak ematen dituzten enpresek zerbait egin behar dutelako. Zu pasaitz bat aldatu nahi baduzu arazoa zein izaten da, bezaroen arretaren gana jo behar duzula, eta askotan oztopo ugari egoten direla, zuk nahi duzuna, lortzen duzun arte. Guk, sektore pribateko ordezkariei helarazi diegu, hor iragazki batzuk ezarri beharko lituzketela, baina baita ere, arreta hori hobetu beharko luketela. Ulertzeko zer zailtasun dituen adibidez emakume batek banantzen denean, harremana abusuzkoa izan denean, edo genero indarkeria jasan dutenean, edo online jazarpena jasaten dutenean, eta zailtasuna dituztenean, kasu honetan adibidez kontu baten konfigurazio aldatzeko, horrek zer inpaktu duen emakume horien gainean. Egoera konplexua da, baina iruditzen zait oso modu proaktiboan helarazi behar diogula informazio emakumei ere, ez? Jakinarazi. Aldatu pasaitza eta etxean siri baldin badute, adibidez, gizonek zera egiten dute, etxetik joaten direla, baina siri kontrolatzen dutela eta entzuten dutela, etxean esaten dena, eta emakumea kontrolatzen jarraitzeko aukera dutela, beraz, hau guztia proaktiboaki jainarazi behar diego emakumei. Kontuan izan dezaten gizona kanpoan baldin badago ere, siri kontrolatzen duela, hozkailoa kontrolatzen duela, autoa kontrolatzen duela, badakitela non zauden, non dauden zure seme-alabak, eta irtenbidea ez da erraza. Sentsibilizazio lan handia egin behar da, kontzientziazio lan handia, emakumeen artean ere ulertu ditzaten arrisku horiek. Konektagarritasunak arrisku horiek dakartzalako. Beste galderari badaukagu tarte txiki bat galdera, bat gehiago egiteko. Lau alderdia aipatu dituzu, generoa, teknologia, berrikuntza, ekosistema, diseinua, segurtasuna, eta aipatu duzu zuek baituzuela lehentasun batzuk. Ildo prioritario batzuk, zein da gehien garatu duzuena? Eta zein da genero ikuspegiari dagokionez egoera okerragoan dagoena. Nik esango nuke batez ere diseinu fasean gabiltzala oraindik okerrago, ez da? Atzo Londak esaten zuen argi eta garbi bere aurkezpenean ahalegin handiak egiten ari gara, ikusteko zer egin daiteken genero ikuspegi hori txertatzeko egiten ari garen guztian, diseinatzen den guztian. Eta egia da, batzuetan egiten duzula, ongi geratzeko, ez da? Edo badirudi, laukitxori markatu behar duzula, edo taldeko emakumea pozik ikusteko egin behar duzula. Baina ezin dugu horrela lan egin, funtsezkoa izan behar da, ikerketan funtsezkoak izan behar dira genero ikuspegi horiek. Zeharkako gaia izan behar da derrigorrez, emakumeek derrigorrez parte hartu behar dute, ikerketan lanetan, taldeetan, dagokion lekuetan.
Eta zein den hobeto garatutakoa, bueno, ezin dut argi eta garbi esan zein izan den. Esango nuke agian sarbidean ari garela asko hobetzen, genero ikuspegi hori txertatuta egoteko. Eta duela urte pare bat, ez nizuke hau erantzungo, baina COVID-aren ondoren, egia da, pandemia oso isilekoa izan zela, albo efektuetako bat isilekoa izan zela, eta emakume askok jazarpen egoera bizi izan zituztela, online adibidez, pandemiaren ondorioz, etxetik lan egitearen ondorioz, jazarpen gehiago jasaten dutela adibidez online, baina aldiz ikusi dugu egoera horren ondorioz, egin direla aurrera pausoak, hala ere oraindik asko dugu egiteko jazarpen horri amaiera emateko. Hain zuzen ere horri buruz hitz egingo dugu, ez da, horrengo mahai inguruan, horrengo saioan, eskerrik asko gurekin egoteagatik.